Agur esatea filmak kontatzen du mila bederatzen dagoita mazazpian gerra zibilean ingalaterrara ebakuatu zituzten lau mila Euskal Herriko aurre iburuzko historia. Prozesua oso luzea izan da, lau bat urte dira hasi ginala, eta ni fikziozko gidoi bat idazten ari nintzen, gai honi buruz, eta ba, informazio bila hasi nintzen, eta Southampton Unibertsitateko ikerketa lan batekin topo egin nun, eta ikerketa honetan, ba, hogeita mazazpian ebakutu zituzten aur hauek, ba, orain ja, laurogeita piko urte dituztenak, aurkitu zituzten bizirik zeudenak, Inglaterran oraindik jarraitzen zutenak, eta elkarrizketatu egin zituzten, eta elkarrizketa horiek entzuteko aukera izan nun, eta orduntxe konturatu nintzen proiektua aldatuko zala, ze elkarrizketa hauek oso unkigarriak iruditu zitzaizkiten eta iruditu zitzaiden beraiek kontatu hartzutela beraien historia propioa. Dokumentala da beraiek diralako protagonistak eta beraiek kontatzen dutelako historioa, ez? Eta narratzaileak beraiek dira. Gero artxibozko irudiak ere erabili genitun, baina beraien haurtzaroa azaltzeko, irudietan azaltzeko, bi bide posible bakarrik zeuden, bat zan errekonstrukzio dramatiko bat, edo bestela, pues, hau, animazioa. Animazioarena zuzendariaren ideia izan zen, berari iruditu zitzaion hau izango zala oso alternatiba egokia, batez ere jende gazteari interesgarria egingo zitzaion filme bat egin nahi genuelako, ez? Lehen esan duen bezala, jende honek ja laurogeita piko, laurogeita hamar urte dituzte kasu askotan, eta bai, nekatuta daude, eta filmaketa luzeak izaten dira, eta ez zitzaigun bidezko iruditzen horti pasaberri izatea, ez. Instituzioak ez zirelako sartu. Proiektuarekin hasi ginenen, bai, 2011an ja prest ginen ja gidoia bukatuta zeon, eta taldea osatuta zeon, eta bar, baina dirurik gabe geunden, eta ba, instituzioi eskatu eta ez ziguten eman, eta orduan ba, nik argi neukan izugarrizko premia zegoela filma aurrera ateratzeko, ba, lehen esan dudan bezala protagonistak ja edade batekoak zialako, eta iruditzen zaiten oso garrantzitsua beraiek ikusi ahal izatea filma, ez, eta ba, kointzidentzia izan zen lehengo urtean bete zirala 75 urte ebakuazioa gertatu zenetik, eta oso momentu politia iruditu zitzaiden, eta erabaki gendun orduan, baina Ingalaterran eta Ingalaterran denbora asko pasa dut, eta han eta estatu batutan ere ba, crowdfundinga oso zabaldutako modu, dirua jasotzeko modu bat zan, ez? Eta orduan, horrekin aurre egin duen, nik aurretik ere egindako laur metrai bat horrela finantziatu genuen, eta iruditu zitzaiten oso modu egokia. Eta, bueno, zoritxarrez, garai hortan etzan, hau izan zen, ba, izango zen 2011ko urtarrila edo, eta etzan oso zabaldua Euskal Herrian. Eta, bueno, lehenengo kanpaina egin genduna ez zen arrakastatua izan, baina aurrerago egin genituen beste kanpaina pare bat, eta horiek bai arrakastatuak izan zian. Euskal Herriko banatzaile batek hartu du filma, Tinko filmeak hartu du, eta ba, zaila egiten ari da, ez da oso produktu erraza saltzeko, eta jendeak animazioa entzuten duen pixkat ez dakiz zer pentsatu, ez, ze ikusiko duen, eta orduan, bueno, Gipuzkoan oso ondo funtzionatu du, Nafarroan larun batean esartagudan izan ginen filmarekin, oso harrera ona izaten ari da, eta nik uste jendea
harrituta gelditzen dela filma ikusten duenen, ez? Animazioa da oso erreala, ez? Eta gaina daude artxibozko irudi batzuk ez diala sekula ikusi, ez? Eta artxibozko irudiak ere animazio tratamentu hori dauka gainetik eta bueno, ba historia oso hunkigarria da. Orduan ba jendea hunkituta ateratzen da eta gaina esaten du askok esaten dute ba ez ezaguna zitzaiela historia eta ba zerbait ikasi dutela, ez? Nantesen Nanteseko festivalean egontzan orain dela aste pare bat eta oso harrera ona izan zuen. Zuzendaria bertan izan zen eta bai oso harrera ona izan zuen filmak eta Ingalaterran oraindik ez da erakutsi. Gure intentzioa da bertan banaketa limitatu bat egitea oso leku konkretutan. Ze interes izugarria dago, interes asko dago, ze filmaren erdia edo gutxi gora bera Ingalaterran gertatzen da eta ba, aur hauek han jarraitzen dute, ez? Protagonistek han jarraitzen dute.